Orain dela 3 urte, 2017an, Arrigorriagan, nire euskaraz, nirekin euskaraz ekimenarekin hasi ginen. Ondoren, 2018an Euskaraldiko lehenengo edizioan hartu zuen parte gure herriak. Eta aurten, 2 urte igarota, hementxe gaude berriro ere. Bidea ez da makala izan. Lehenengo hartan, Euskal Herri osoan, euskararen erabileraren aldeko ekimena martxan jartzea helburu zuen ariketa soziala abiarazi genuen. 11 eguneko iraupena izango zuen ariketa. Norbanakoen konpromiso individualetan gauzatuko zena, ahobiziak eta belarri prestak. Aurtengo bigarren Euskaraldi honek baditu lehenengoak izan zituen ezaugarriak, baina oraingoan pauso bat haratago eman nahi izan dugu. Eta norbanakoen konpromisoez gain, herrietako entitateen ezberdinen konpromisoak bilatu ditugu. Oraingoan, Arrigorriagako merkatariek, ostalariek eta elkarteek euskararen erabidea indartzeko ariguneak, izeneko guneak sortu dituzte. Euskaraldiaren herri batzordearen lanak usta ederra utzi digu. Izan ere, entitateen izen ematea guztiz arrakastatsua izan da gure artean. Gaur hemen, ordezkatuta dauden 60 entitateek izena eman, ariguneak sortu, eta beroiek 15 egun horietan babesteko konpromisoa hartu dugu. Dagoeneko entitateen izena emateko epea amaituta, herritarroi izena emateko ordua heldu zaigu. Beraz, ahobiziok, belarri prestok, aukera dezagun rola eta eman dezagun izena aurtengo Euskaraldian. Duda barik, euskarari behar eta merezi duen espazio emateko aukera paregabea dugu hau. Atera dezagun euskera dantzara, dentistarenera, gurasoen artera, udal zerbitzuetara, saskibaloira, arategira, tabernara, okindegira. Batu gaitezen denok Euskaraldira.